Imanol Landa naiz Getxoko alkatea. Getxo Euskal Herriko udalerri bat da, Bilboko metropoli gunean kokatuta dagoena. Gure hirira ongi etorria eman nahi dizuet Bizkaia zubitik, UNESCOk gizateriaren ondare izendatu duen egitura honetatik. Gure herriarentzako, Euskal Herriarentzako sinboloa den honetatik. Izatez, gure herria modelatuaz izan da historian zehar, garapen ekonomikoa, soziala eta kulturala bultzatzen lagundu duten eta lagunduko duten immigrazio eta arrotze prozesuen bidez. Baina baita munduko beste leku batzuetara bizitza eta askatasun proiektu bat garatzera atera ziren euskaldunen emigrazio eta erbesteratze esperientziaren bidez ere. Bi dimentsio horiek zuzenean ekartzen digute gogora zein garrantzitsua den besteak hartzea eta gu argaitzaten. Izan ere, gizarte kohesionatu bat osatzeko beharrezkoa da gizarte abegikorra izatea. Hain zuzen ere, bizitzea erraza eta desiragarria izateko. Pertsona guztia komunitatearen parte sentitzeko aukera izateko, interes komunarekin identifikatzeko eta beren hiritartasun eskubideak erabiltzeko eta betebeharrak betetzeko aukera edukitzeko berdintasunean. Europar Batasunekoak ez diren herrialdeetako jendea 2003an hasi zen iristen eta finkatzen Getxon. Gaur egun, gure biztanleen 10% inguru atzerriko herrialde batean jaio zen. Eta ordutik ikasten ari gara. Beraz, funtsezkoa da honako hauek jende aurrean onartzea. Gure hirietan migrazio prozesuek duten egiturazko izaera. Gure osaera askotarikoa dela kulturari dagokionez, eta hori toki-tokian kudeatu behar dela eskualdeekin eta estatuekin koordinatuta. Getxorentzat hori apostu garbia izan da azken 15 urteetan, eta horrela txertatu da azken 4 agintealdietako planifikazioan. Oraindik ere egunerokotasunean ikasten ari gara. 2011an Getxo bihurtu zen kultura arteko hirien Espainiako sarearen lehen udalerri fundatzailetzako bat. Plataforma horren bidez hartzen dugu parte Europako Kontseiluaren Intercultural Cities programan. Bizitza lurraldean eta komunitatean gertatzen da, eta tokiko administrazioek ardura handia dugu pertsonei sentiarazteko erraza eta erosoa dela bizitzea. Amin Malufek dio, harrerako gizartea ez dela liburu idatzi bat, ez da liburu zuri bat ere. Idazten ari den liburu bat da, eta komunitatea osatzen dugun pertsona guztiak ari gara liburu hori idazten.